52 koronavirus kasu berri atzeman dituzte Nafarroan azken egunean, noainen 5 kasu erregistratu dira. Nafarroak funtsezko profesionalen immunizazioa itxiko du ekainean eta biztanleriaren adinaren araberako txertaketaren aurreikuspenari eutsiko dio. Txibite lehendakariak Nafarroa hobea lortzeko gizarte gisa batera lan egiteko beharra aitortu du Carlos Hirugarrenaren prestuaren gurutzen emate ekitaldian. ELA sindikatuak elkartaratzea egin du Iruñan, Nafarroko gobernuak UGT eta Komisiones Obreras sustatzeko erregimeneko irizpide antidemokratikoak berreskuratu dituela salatzeko. Iruñeko udalak klimaren aldeko tokiko jardunbide egokiendako saria jaso du Espainiako udalerrien eta probintzien federazioak emana, hirian ziklisten mugikortasuna sustatzeagatik. Doneiakue bidea egin duten atzerritarren 86%ak segurutzat jotzen du eta 82% berriz ere bueltatuko da. Nafarroko gobernuak eta Iruñeko udalak kalitate handiko eta doitasunezko kartografia eguneratua egingo dute. Nafarroko gobernuak 20.000 euroko diru laguntzak eskainiko ditu euskara ikasten ari diren helduentzako. Ollo Kontseilariak Bigarren Mundu Gerrako defensa azpiegiturei buruzko erakusketa inauguratu du. Nafarroko lehenbiziko liburu azoka maiatzaren 28tik ekainaren 6ra izango da. FEM kultur zikloaren barne emakume amantaldunak izenburupeko literatur sormen tailerra Kondestableko Zibiboxan maiatzako 27an arratsaldeko 6retatik aintzinera. Osasun bideak emandako behin-behineko datuen arabera, Nafarroan azken egunetako beheranzko joera urratu da. Guztira 55 kasu berri hauteman dira azken ordutan. Guztira 1955 froga egin zituzten bezperan baino 838 gehiago eta horietatik 2,8% eman dute positiboa. Beraz, positibotasun tasak behera egin du, bezperan 4,1%koa zen. Nafarroko gobernuak zabaldutako datuen arabera, atzo 55 positibo berri hauteman zituzten igandean baino 9 gehiago. Kutsatze gehien pilatu dituzten udalerri edo gunei dagokionez Ansoainen ageri da buruan 5 kasurekin. Ondoren datoz Etxarriaranaz, Mutilba eta Iruñako Txantre auzoa 4 positiborekin. Azkenik Torranon eta Zizur nagusian Iruna kutsatze zenbatu dituzte. Bestetik aipatu ere asteburuan 187 ikasle sartu direla konfinamenduan, hoiekin 713 ikasle daude bakartua, 1,15%. 28 ikastetxe ezberdinetako 37 ikasgeletako kide. Osasun departamentuak aurrera jarraitzen du txertaketa estrategian eta 50 eta 59 urte bitarteko taldearen barruan 55 urtetik berako adintartea immunizatzen jarraituko du aste honetan. Talde hori asteburuan hasi zen txertoaren lehenbiziko dosia jasotzen eta aldi berean talde bereko 55-59 urte duten guztiek lehen txertoa jarrita izanen dute. Osasun departamentuak 60 urtetik berako funtzioekin harremanetan jartzen hasiko da txertaketa prozesua Pfizerrekin osatzeko edo baimen informatua sinatu ondoren AstraZeneca txertoa jasotzeko. Aldizkari ofizialean argitara ematen da astelehenean 1062 izangairen behin-behineko zerrenda suhiltzaile lanpostuan 37 lanpostu betetzeko oposizioan aritzeko deialdian onartuak. 1062 personetatik 1008 gizonezkoak dira, hau da 184 eta 74 emakumezkoak dira, 106. Behin-behineko onartutako personetatik 1057 txanda irekiko izangaiak dira eta 18 plaza izanen dituzte lehian. Bertze 25 persona igoera txandakoak dira eta 19 plaza erreserbatu zaizkie. Deialdian jasotzen den bezala, izangaiek hautaprobetan eskatzen den gutxieneko puntuazioa ez lortzeagatik bete gabe gelditzen diren igoera txandako lanpostu hutsak txanda irekikoei gehituko zaizkie. Behin-behineko zerrendatik baztertutako personek erreklamazioak aurkeztu eta hala badagokio eskaerako akatsak zuzendu ditzakete ekainaren 7 arte egun hori barne.
Iragarri bezala frogak irailetik aintzinera hasiko dira, izan gai onartuen behin betiko zerrendaren ebazpenean finkatuko da zehazki noiz eta zer ordutan hasiko diren. Prozedurako nobedadeak eta oposizio epaimahaiaren oharrak Nafarroako Gobernuak interneten www.nafarroa.eus duen atariko tramite fitxan argitaratuko dira. ELA sindikatuak salatu du Nafarroko Gobernuak berreskuratu egin duela Miguel Sanz eta Yolanda Barcinaren garaiko irizpide antidemokratikoa, UGT eta Comisiones Obreras sustatzeko eta praktikan jarri duela besteak beste, kontratazio publikoko batzordearekin eta kirol profesionalari buruzko foru legearekin. Alde horretatik bereziki larria da kontratazio publikorako batzordean UGT eta Comisiones Obreras bakarrik onartzea kide gisa. Gogoratu behar da 2014 urtean ELAk herri legegintzaldiko ekimen bat sustatu zuela kontratu publikoei buruzko lege aldatzeko, eta 14.635 sinadura bildu zirela eta batzar hori ekimen hartatik datorrela. Nafarroko Gobernuaren bi arau horiek ez dira kontu bakarrak, baizik eta erabaki oso kontziente baten parte dira eta automozioaren mailan edo prestakuntza eta talentuaren mailan dute jarraipena. Oinarri juridikorik gabe, Nafarroko Gobernuak erabaki du UGT eta Comisiones Obreras soilik parte hartzea. Gogoratuko denez, gizarte elkarrizketa deritzonak balio izan du UGT, Comisiones Obreras eta zen diru publikoarekin finantzatzeko. Horretarako UPNko eta PSNko gobernuek hainbat mahai eta foroz osatutako sare opaku bat finkatu zuten, hitzarmen batzun bidez, UGTko eta Comisiones Obrerasko 120 persona baino gehiagoren soldata diru publikoarekin ordaindu zuten, eta argiaren, berokuntzaren eta abarren gastuak ordaindu zituzten. Kontuen ganberak egindako txostenek eta ELAren presioak aurreko legegintzaldian hitzarmen horiek ezabatzen lagundu zuten. Erregimenaren irizpide antidemokratikoak berreskuratzeko estrategia hori bera erabili zuen Nafarroko Gobernuak 2020ko ekainean pandemiaren krisi maila likidatzeko. Mahai hori UGT, Comisiones Obreras, ELA eta LABek osatzen zuten eta bertan erteetako osagarria eztabaidatzen zen. Txibiten Gobernuak ELAren proposamenari erantzun gabe gaia gizarte elkarrizketarako kontseilura eramatea erabaki zuen. Erte direlakoan osagarri hitzarmen horrekin, gertatutakoa gizarte elkarrizketaren errealitatearen adibide ona da. Izan ere, propaganda izugarria eman zitzaion 11.000 personarentzat onuragarria izango dela ziurtatuz, eta urtebete geroago 600 persona baino ez dira hartu. Erregimenaren irizpide antidemokratikoetara itzultzea onartezina da, dio ELA sindikatuak, are gehiago kontuan hartuta duela zenbait urte Nafarroko UGTko eta Comisioneseko langileen artean sostengua galtzearen ondorioz ez direla ordezkaritzaren 40%ra iristen. Nafarroko Gobernua jarrera antidemokratikoa alda dezan, ELA sindikatuak ordezkariak bilduko ditu maiatzaren 25an 12:30 Nafarroko jauregiaren aintzinean. Halaber, bilera bat eskatu zaio Nafarroko Gobernua osatzen duten alderdi guztiei zehazki Elma Sainz, Ekonomia eta Ogasun Sailburua eta Kontratazio Batzordearen eskumena duena, Jose Maria Llerdi, Geroa Baiekoa, Gobernu lehendakariordea, eta Eduardo Santos Podemosekoa, Migrazio Politiken eta Justiziaren sailburuari. Kanpo ekintzarako zuzendaritza nagusiak bultzatutako 2021-2024 aldirako kanpo ekintzarako planaren oinarriak aurkeztu ditu herritarrekiko harremanetako departamentuak. Nafarroa aktore global gisa proiektatzeko, Europako erakundetan eta nazioarteko sare eta foroetan aktiboki parte hartzen baitu foru komunitatearentzako aliantza funtsak eta aukerak bilatuz.
Interesa duten pertsonek eta eragilek ekarpenak egin ditzakete gobernu irekiaren atariaren bidez ekainaren 27 arte. Nafarroko adinekoen egoitzak biziten eta eguneroko jardueren erregimen arrunta berreskuratzen hasi dira. Nafarroko gobernuak eremu horietan koronabirusaren aurkako prebentzio neurriak malgutzea onartu ondoren, herritar guztientzat zehaztutakoekin bat etorriz. Zehazki biziten antolaketa aldatzen da, beraz, maiztasun handiagoarekin egin ahal izango dira. Senide edo hurbilekoaren bila datozen pertsonen bizitak onartuko dira, beti ere dagozkien txertoaren dosiak jaso dituztenean. Goi eta behe mailako irteren irizpidea ezabatzen da. Zentroko unitate ezberdinetako egoiliarren arteko jarduerak baimentzen dira, txertoaren pauta osatu duten pertsona boluntarioak etorri ahal izango dira eta behin-behineko egonaldietarako sarbideak normalizatzen dira. Gainera, eskubide sozialak dagoeneko eguneko zentroak zabaltzeko lanean ari da. Carmen Maeztu eskubide sozialen aholkulariak astelehenean ezagutzera eman ditu antolaketan neurri berriak, zeinek adinekoen eta desgaituen zentroek normaltasunera hurbiltzen dituzten, egoiliarren bizitza hobetzen duten eta pertsona zaintzaileen zeregina erraisten duten. Familiak eta zentroak eskatzen dizkiguten neurriak dira adierazitu prentsaurrekoan Maeztu kontseilariak. Bere agerraldian, bere laguntzaileek izanik Nafarroko adinekoen zentroak biltzen dituzten bi elkarteetako Eduardo Mateo, Nafarroko Lares elkarteko presidentea, eta Rafael Sánchez Ostiz, Aneako presidentea, Maeztu aholkulariak halaber aurkeztu du publizitate instituzionalaren kanpaina bat Maita Britila Konkapa eta Herrikoa Nafarroko Guraso Elkarteko Federazioaren iritziz beharrezkoa da irakaskuntza pandemia aitzinetik zegoen egoerara itzultzea. 2020-2021 ikasturtean aplikatutako neurriak COVID-aren egoerara egokitutakoak ziren. Gaur egun informazio gehiago dago eta COVID-aren hedapena kontrolatzeko gehiago dakigu. Atzo Ansoinen eskinitako prentsaurreko bateratuan parte hartu dute Maria Rodríguez Moran herrikoaren ordezkaria, Sortzenetik Marta Diez Napal, Britilatik Maria García, ELA, LAB, Steilas, SKN eta 3 sindikatuek elkartaratzea egin zuten atzo Iruñan, pentsio publiko duinen alde. Elkartaratzea Merindaden plazan izan zen, Espainiako gobernu ordezkaritzaren aintzinean eta ondoren, udaletxe plazara abiatu ziren pentsiodunen mugimenduko astelehenetako elkartaratzera. Euskal Herriko Karta Soziala osatzen duten sindikatuek datorren larunbatean Iruñan pentsio sistema publiko eta duinaren alde eginen den manifestazioan parte hartzeko deia egin zuten.
Nafarroko Kirolaren Institutuak 45 plaza eskainiko ditu Nafarroko ikasle egoilarrentzat Fuerte del Príncipe egoitzan 2021-2022 ikasturterako. Deialdiaren baldintzak ekainaren hasieran argitaratuko dira Nafarroko aldizkari ofizialean. Gainera, heldu den hilabetean beste 40 plaza eskainiko dituzte errendimenduko kirolarientzat. Erako energia transizio eta klima aldaketarako estrategian eta Go Green estrategian Iruñeko udalak kontsumitutako energiaren 40% iturri berriztagarrietatik etortzea jasotzen du. Helburu hori lortzea erraisteko Iruñeko udalak eguzki mapa bat garatu du. Dokumentu horren ondorioen arabera, hiriak energia elektrikoaren 76% sortzeko ahalmena du. Eraikinen estalketan jarritako eguzki instalazio fotovoltaikoen bidez. Auzo batzu gainera urtebetean kontsumitzen dutena baino energia gehiago sortzeko ahalmena dute. Iruñako eguzki mapa hiriak eguzki energia fotovoltaikoa, elektrikoa eta eguzki energia termikoa sortzeko duen ahalmenaren azterketa da, jasotako eguzki erradiazioaren arabera. Emaitzetan bizitegi industria edo zerbitzu eraikinetako estalki bakoitzerako informazioa ematen da. Instalazio fotovoltaikoa eta termikoa egiteko erabilgarri dagoen gainazala, instalazioaren potentzia fotovoltaikoa eta energia elektrikoa eta termikoa sortzeko ahalmena hileko eta urteko. Azterlana 2020an aurkeztu zen Iruñako energia diagnostikoa du abiapuntu, non hiriaren erradiografia egiten baitzen arlo horretan. Iruñan urtero kontsumitzen den energiaren 46%ak petroliotik eratorritako produktuak ditu oinarri.
€124 gas naturala da, €115 energia elektrikoa, horretatik €105 berriztagarria da. €104 beste iturri berriztagarri batzuetatik dator eta €0,3 ikatzetik dator. Sektoreka kontsumitzen den energia horren €43 garraioaren sektoreari lotuta dago, €121 bizitegi kontsumoa da eta €14,2 industriari lotzen zaio. Eskariaren €7,7 merkataritza eta zerbitzuekin zerikusia du eta €3,5 administrazioarekin eta zerbitzu publikoarekin. Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugikortasun eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak eta Javier Zardoia, Udaleko Energia Agentziako arduradunak, aurkeztu dute Iruñeko eguzki mapa. Smart Cities Institutuko kide diren Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikertzaileen talde batek egina. Dokumentua plangintza energetikoa maila teknikoan edo politikoan erraisteko informazioa ematen du, baita maila partikularrean. Enpresak herritarrak erabakiak hartzea erraisteko ere, horrela teknologia horiek hirian hedatzea azkartzeko. Eskuragarri dagoen informazioa oinarrizkoa da instalazioaren amortizazioa aztertzeko. Izan ere, egindako kontsumoa estalki edo teilatu horretan ekoiztu daitezken energiarekin parekatzeko aukera ematen du. FEM kultur zikloaren barne emakume amantaldunak izenburupeko literatur sormen tailerra izango da Kondestableko Zibiboxan maiatzak 27 arratsaldeko 6:00 aintzinera. Emakume maiteak dauzkagu oroimenean gure haurtzaroa maitasunez, besarkadaz eta zainketaz bete zutena. Super emakume horiek argira ateratzeko asmoz, gure bizitza hobetzen lagundu ziguten emakume haietako bakoitzari buruzko kontakizun bat idatziko dugu, ederki merezi duten omenaldia eskaintzeko.